Gogoratu nahi dut, EH Bilduren lehentasuna dela donostiarrak donostian bizi ahal izatea eta bere bizitza proiektuak donostian garatu ahal izatea. Guretzat, donostiarrak bere auzoan edo bere hirian bizita zahartu nahi izatea, ez da inolaz ere una eskizitez, da aspirazio oso normala eta oso zilegia. Eta horretarako etxe bizitzaren arazoari aurre inbertzaio, dano dakigu etxe bizitzaren prezioa alokairuan edo salmentan, oso garestia dela Donostia, eta ezinezkoa dela askorentzat etxe bizitza lortzea Donostian. Eta esan beharra dago, horrela delako, azkeneko urtetan egoera okerrera egin duela. Eta okerrera egin du, baita ere, udalean hartu dien hainbat erabakiengatik, eta baita ere, ez dielako hartu beste erabaki batzuk. Nik ustez, tresna guztiak erabili behar diela aurre egiteko arazo honi, guk horrela egin genuen, horrela egiten dugu, eta horrela egingo dugu, eta momentu honetan tresna berri badaukagu, akordio honi esker, eta oso tresna importantea. Hemen, denon aurrean, konpromiso bat hartu nahi dut, EH Bilduk konpromiso bat hartzen du, eta da Donostia hiri tensionatua izendatuko duela lehen minututik. Ez dagolako aitzakirik horrelakorik ez egiteko. Eta zuzenean, Goia jaunari, esaten diot ez dagola aitzakiririk. Ez dula balio beste aldera begiratzea, ezer ez egitea. Donostiak betetzen ditu baldintza guztik, Donostia osotasunean, hiri tensionatua izendatzeko. Eta inguruko herriak eta hiriak ere bai. Faltadan gauza bakarra da, borondate politikoa. Eta EH Bilduk badauka, Goia jaunak badauka da galdera. Ze honekin, izendapen honekin, denok irabazten dugu. Donostiak guztiok irabazten dugu, Donostiak irabazten du. Ez da egongo aitzekirik, ez aplikatzeko indarrean dauden legeak, erkidegoan, edo egon daitezkenak. Eta gainea, kontrolatu egiten ditugu, pisuen alokairuen prezioak, eta baita ere jabe handiak. Eta gainera, zaildu egiten dira kaleratzeak. EH Bilduren konpromisoa, sendoa da, trinkoa da, herritarren alde, eta donostiarrak, donostian bizitzeko ahalegin guztiak egingo ditu. Galdera bat bukatzeko, Goiari berriro ere. EH Bilduk aurkezten duenean proposamen hau Donostia hiri tensionatua izendatzeko, ze bozkatuko du? Bai, ala ez. Hori da gure galdera.